Hau pakaizo, horrengo bideoan limite hau ebatziko dugu, limite hau eta beste bat ebatzituko dugu. Lehenik eta behin beti bezala egingo duguna da, isak agertzen diren lekuetan infinito ordezkatzea, limitea isa infinitora doanean delako, eta ordeka horrela ikusiko ditugu zeintzu diren agertzen zaizkigun problemak edoz. Lehenik eta behin, hemen daukat, infinito karratura. Infinito karratura badakigu infinito izango dela, ezta? Infinito karratura gehi bat, infinito. Eta hemen daukagu erro infinito. Eta hemen daukagu minus erro infinito, ezta? Vale. Dakizuenez, erro infinito berdin dio, hau da erro karratua berdin dio zenolako erro daukagu, esan daiteke erro mila infinito, honek esan ditu naiz eta hau izan, erro zenbaki oso handi bat hemen infinito, horrek beti emango du infinito. Zergaitik infinito delako zenbaki oso ikaragarri handia, eta honekiko hau oso arbuiagarria gertzen zaigu oso txikia, beraz, honek beti emango du infinitoa, beraz, esan dezakegu daukagula infinito minus infinito bezalako indeterminazioa, ezta? Hemen jarriko duguna. Infinito minus infinito bezalako indeterminazioarekin ari gara lantzen. Horrelakoetan beti egin behar duguna da konparatu infinito bakoitzaren ordena. Zer da infinitoaren ordena? Azkenean dauzkagunean isak berreketekin begiratzea zein den berretzailerik handiena. Vale, hasiko gara infinito honekin, ezta? Ni baldin, hobeto jarrituko temen idazten, hemengo infinito da hau, eta hemengo infinitoa da hau. Bale, ni begiratzen baldin baitut azteko, hau ez da infinito bat delako, ezta? Hau da infinito karratura. Bale, gure lehenengo autua ziurrenek izango dezatea, bale, gure infinitoaren ordena bi da. Eta ondo egongo zen isakarratu izango baldin bagenu, baina daukagu isakarratu eta errokarratua. Eta horatzen baldin baduzue, errokarratuekin berretzaileak horrela jokatzen dute. Baldin badukat zerbait ber m erroen gero berretzaile bezala pasatzerakoan jartzen da zatitzen. Kasu honetan hemen daukagu bi bat, ezta? Errokarratua delako. Beraz, infinito honen ordena izango da bi zati bi. Bale? Erroekin beti aritzen gara horrela. Eta hemen antzeko zerbait, baina kasu honetan hemen bat daukagu. Beraz, infinito honen ordena izango da bat zati bi. Horrek esan nahi daukagula isa ber bat zati bi edo isa ber bi zati bi. Baina ni horrela jazten dut. Bi zati bi bezalako ordena eta bat zati bi bezalako ordena. Bale, konparatzen baldin baditugu bi infinito hauek, argi ikusten dugu handiago izango dela bi zati bi, bat zati bi baino. Horrek esan nahi du, orden handiagoko infinito izango dela lehenengoa. Beraz, infinito minus infinito bezalako indeterminazio batean daukagunean lehenengo infinitoa dela handiagoa, zuzendan dezakegu daukagula limite isa infinito erro karratu, isa karratu, gehi bat, minus erro, isa, infinito hau denez, hau baino handiagoa, positiboa, plus, infinito. Horrela geratuko zen gure limitea. Orain egingo duguna da, limite hau ebatzi beharrean nahiko erraza izan dena, beste limite hau ebatzi. Vale? Fijatzen bat inbazarete hemen, aldatu den gauza bakarra da, hemen daukagura isakarratura, eta hemen ez daukagura isakarratura. Horrek esan nahi du, lehenik eta baina egin behar dugun urratza beti dela infinitoak eta sartzea, horratu esakegu badakigu hemen daukagula erro infinito ken erro infinito, lehenkoaren modukoaren berdin-berdina delako, eta izango genuk azkenean infinito ken infinito bezalako indeterminazioak hau honetan baitare. Baina orain, ordena begiratzerakoan, aurrekoak kontuan hartuta, kasu honetan hau izango zen isa ber bat, beraz hemengo ordena da bat, baina erroa daukagunez bat zati bi da infinito honen ordena, eta honena, berdina, bat, baina daukagunez errokarratua, zati bi. Eta, beti esaten dizuedan bezala, problemarik handiena da infinitoen ordena berdina denean. Infinitoen ordena, baldin bata beste baino altuagoa, lortu esakoguna da amaitzera eta infinito edo menos infinito limitea. Baina berdina direnean, horra hasi behar gara jolasten. Eta beti, badibidez, aurreko bideo batean gertatzen zen berdina zatiketak genituenean. Horrelakoetan egin bazen izendatzaile komunera joan. Kasu honetan dauzkaguna dira erroak batzen edo erroak kentzen. Horrelakoetan erabili behar dugun kontzeptua da konjokatua. Konjokatua zer da? Ni baldin badaukat A gehi B, A gehi Bren konjokatua izango da A-ken B. Beraz, buruz ikasi behar duzuena da, horrelako egora batean zeinetan indeterminazio hau duzuen bi infinituen ordena berdina denean, egin behar duzuena da adierazpen matematiko honi biderkatu bere konjokatua eta zetitu bere konjokatuarekin. Adierazpena aldatzeko baina horrekin jolastu alizateko. Bale, kasu honetan, nila pizkat idatzita daukat horrelatzeko, eta joango nahiz esaltzen gutxinaka zer da egin duguna, eta non dauden abantai matematiko horiek konjokatua erabiltzerakoan. Bale? Ni daukat hemen limite hau, eta egin diodana da biderkatu honi
bere konjokatuarekin. Azkenean biderkatzea honi konjokatua da, hemen gehi jartzea. Baina biderkatzen baldin badu gauza batekin, gauza berdina garatzeko, egin behar duguna da zatitu baita ere, ezta? Biderkatu dugu eta zatitu dugu, ederto. Orain, zer da erabili duena? Lehenik eta behin, izendatzailean, geratzen zaidana da konjokatua, ez dute zer aldatu. Baina goian zer gertatu da? Identitate nabarmen artean daukagu A gehi bekarratu, A-ken bekarratu, eta beti egoten da hirugarren bat askotan astoen duzuena, eta da A gehi be bider A-ken be, da A-karratu, ken bekarratu. Bale, orduan, ni hemen identifikatzen baldin badut, erro hau A bezala, eta hau B bezala, hemen daukat berriz ere A, eta hemen daukat berriz ere B. Beraz daukat A-ken B bider A gehi B, berdin dio ordena. Horrek eman behar dit A-karratu, ken bekarratu. Esan dugu A dela erro isa gehi bat. Hau da gurea, A karratu. Eta esan dugu B dela gure erro isa. Hau da gure B, B karratu. Egin dudan gauza bakarra da A-ken B bidera gehi B bihurtu dut A karratu, ken B karratu. Hau da buruz ikasi behar duzuen gauza bat. Ederto, orain hau daukanean, fijatzen baldin mazarete, karratu honek albidetuko dit, kendu alizateko erro karratua. Eta horrek gauzak asko erraztuko dizkit. Zezkenean, hau daukadanean, erro karratua kendu ditu danean, azkenean karratu honek kutsatxo hori apurtu egiten du, eta erretzen zait, isa gehi bat, ken, honek apurtu egiten du baltaiare, ken isa. Eta behan jarraitzen dut, konjokatu esaten, zer ez aldatu, horrela geratzen da, isa gehi bat, ken isa, hauen artean joan egiten dira, eta gertzen zait, bat, zati, eta hemen konjokatua. Eta aldu naiz beste limite batera. Eta da, esaten dizua dena, orden berdineko infinitoak ditugunean, jarraitu behar dugu garatzen adierazpen matematikoa beste limite asko errezago batera heldu arte. Kasu honetan, limite asko errezago hau da, zergaitik. Zeni, goian daukat bat. Eta egiten baldin badut, isa infinitora, hemen, infinito gehi bat, da infinito. Gehi infinito, infinito. Baden zaizkigu erroak, zer infinito izango da. Beraz daukagu bat zati infinito bezalako adierazpena. Eta baldin badakizue, edozin zenbaki, zati infinito edo minus infinito, beti emango digu zero. Beraz, egin duguna da, pizkat, moldatzen gure hasierako adierazpen matematikoa pizkat lantzen, heldu gara beste berdina den adierazpen matematiko batera, baina zeinetan limitea egitea asko errazagoa den, eta zuzenagoa. Beraz, badakigu limitea zero izango dela. Beraz, ulertu behar duguna, hemen, lehenik eta bain, egin ditugu bi limitez berdin. Lehenengo limitea egin dugu zuek ikusteko zelan begiratzen diren infinitoen ordenak eta konparatzeko eta ikusten dugu infinitonen ordena onena baino handiagoa dela, beraz limitea infinitura joango dela. Horrelakoetan problema handiegirik ez daude. Batez ere eta irakaslei gehien gustatzen zaizkiena izaten dira orden berdineko infinitok agertzen direnean. Eta batez ere orden berdineko hoiek bat agertzen denean errokarratu baten barruan eta bestea beste errokarratu baten barruan. Hoietan landu behar delako pizkat adierazpena. Zeran lantzen da? Gu badakigu zer den adierazpen baten konjokatua, eta badakigu hau nolabait konpontzeko biderkatu behar dugu konjokatuarekin eta zatitu konjokatuarekin. Eta hortik aurrera erabiltzen baldin badugu adierazpen hau dela identitate nabarmen bat, badakigu goiko partea zelan geratuko zaigun, beko partea baita eta pizkat gauzak txukuntzen helduko gara limite askoz errezago batera.